Kaixo, baduzu tartetxo bat? Hau interesgarria izan daiteke zuretzat. Labur arituko naiz. Ezagutzen duzu Amurrioko udalaren gazteentzako enplegu plana? Ez? Tira, horretarako nago hemen. Gazteentzako enplegu planaren helburua da Amurrioko gazteei enplegua aurkitzeko erraztasunak ematea. Parte hartzeko, 3 baldintza hauek bete behar dira. 20 eta 54 urte artean izatea. Unibertsitate ikasketak edo goi mailako heziketa zikloa izatea. Eta lan bilaretzea. Den ondo, jarrai ezagun bat. Parte hartzera animatuz geroz, prestakuntza jasoko duzu. Eta enpresetan praktikak egin ahal izango dituzu. Ekintzailea bazara berriz, aukera izango duzu zure negozio ideia aztertzeko adituen laguntzarekin. Eta oraindik ere zalantzak badituzu, jakin ezazu praktikak ordainduak direla. 600 eta 800 bitarteko euro hilero. Ez pentsatu bider, eta eman izena gazteentzako enplegu planean.